MacArthur generalak deitu dizu. Gure bidearen bi aldeetan enperadorearen 2000 soldadu egongo dira. Agerien egongo gara frankotiratzaileentzat. Deitu Washingtonera, esan nire adituekin hitzekin dudala eta ez dagoela arazorik. Erakutsi Amerikarron ohiko arropuzkeria. Presidenteak 10 egun eman dizkit enperadoreak gerran izan zuen zerikusia ikertzeko. 10 egun? Hori da. Ez da bideragarria jauna. Zeure lana izango da. Herri hau ezagutzen duzu, uste osoa duzu ba. Epaitzeko agintzea bolbon artean sua piztea bezalakoa izango da. Eta unerik ezeko kienean. Enperadorea atxilotzen badut, jende multzoak suizidatzen ikusiko ditugu. Eta matxina da piztuko da. Atxilotu susmopeko guztiak berehala. Noiz egon zinen zu hemen? Orain 5 urte jauna. Nire osaba generala da. Berak lagunduko lizuke. Herri hau goseak hilik dago. Dardarka, amildegiaren hartzean, noiz eroriko. Ez dute asko zirikatzerik beharko, erresumina matxina da bihurtzeko. Enperadorearen burua nahi dute. Generala! Enperadorea salbatu nahi baduzue. Frogak beharko ditut. Berak agindu zuen Pearl Harborreko erasoa. Ez da beltza edo zuria. Zerua kamikazez beterik zegoen. Milioika pertsona hil ziren bere izenean. Zuek gure bi hiri erraustu zenizkiguten. Ezinbestekoa da justizia. Mendekua ez da inoiz hartu behar justiziatzen. Okupazioko erabakirik garrantzitsuena hartu behar dut. Bere biziko eragina izango du Japoniaren etorkizunean, ta zer daukat? Zure ustea baino ez, ez daukat frogarik. Bosta xola, noraino heldu behar duzu. Miraria egin behar baduzu, egin. Ekarri, enperadorea! Enperadorea. Ez dut inoiz ezagutu enperadorerik, askoz gutxiago jainkorik. Ze arraio esan behar zaio jainko bati.